Empiezo ya. ¿Ya? Buenas tardes. Estamos de nuevo reunidos esta tarde de viernes y tenemos la suerte de contar con Itziar Laca, que es la que nos va a dar la conferencia esta tarde. Ella es natural de Ondarroa y es doctora en filosofía y lingüística por el MIT de Massachusetts en Estados Unidos, donde realizó su tesis doctoral y posteriormente, además de trabajar en la Universidad de Massachusetts en Boston, lo hizo en el MIT, como he comentado previamente, y en la Universidad de Rochester. Estuvo por allí unos cuantos años y luego se volvió de nuevo aquí siendo profesora titular en la Universidad del País Vasco y posteriormente es lo que es en la actualidad es catedrática de Lingüística de la Universidad del País Vasco. Ha participado y dirigido muchos proyectos de investigación en diversos niveles en la Unión Europea y también en otros proyectos internacionales con Estados Unidos. Tiene múltiples publicaciones y cabe destacar el trabajo sobre una gramática en euskera que está en internet online, si no estoy equivocada, y que es abundantemente citada. Y yo creo que mejor que seguir diciendo las cosas que ha hecho, es mejor que se presente ella misma con su conferencia, cuyo título es El idioma secreto que llevas en tu mente, título enormemente sugerente. Gracias, Itziar. Eskerrik asko, Sonia, aurkezpenagatik. Espero dut dana ondo doala, ikusten duzu ez zaituztet ikuste, baina imaginatzen dut hor zaudetela. Eta ni aurrekatera etorriko naiz. Bakarrik esan nahi nuke gauzatxo bat, eta da, naiz ondarrutarra. Ondarrutarrak azarratu zaizkitela. Azarratuko zaizkit. Ama dututan ondarrutarra, baina naiz eta albortan. Baina, bueno, itzaldi honetan, espero dut, bai, orain arte ez didate entzun. Ondo dago? Bale, errepikatzen dut. Venga, bakarrik esaten ari nahintzan, arratsaldeon, merito handia dakazue hemen ostira arratsalde batean egoteagatik, hori guazen esaten, ez dakit ni hemen egongo nintzatekeen ikasle garaian, baina bakarrik azaldu nahi nuen, nazela ondarrutarra, getxostarra nazela. Ama dut nik ondarrutarra eta erdi ondarrutar hitz egiteko gai banaz, baina naiz ondarrutarra. Bueno, espero dut ekarri dizuedan hitzaldiaren izenburua ez izatea erakargarriena, eta espero dut barruan dauden gauzak ere
interesgarriak izatea. Pixka bat, zipristintxuak ekartzen ditut, nik onelako hitzaldietara. Panorama txiki bat eman nahi dizuet. Batetik hizkuntzari buruz dakizkigun zenbait gauza beldur naiz eskoletan oraindik ikasten ez direnak, eta bestetik gure taldean Euskal Herriko Unibertsitateetan egiten ditugun lan batzuen berri. Orduan, hitzaldia luzea da, ni erlojuari begira egongo naiz, eta denbora betetzen denean bukatuko da. Orduan, zertarako egiten ditut nik hitzaldi hauek? Jakinmina pizteko, eta hori da hitzaldi serie honen izena, eta asko gustatzen zait, ze ni lanera eta ikerketara eraman hauena beti izan da jakinmina. Oso errez aspertzen naiz, hainbeste jende bezala, eta jakinminik sortzen ez didaten gaiak, ez didate asko ajola. Eta beraz, espero dut hitzaldi honen ondotik ikusiko duzuela hizkuntzaren inguruan badagoela jakinmina sortzen duten gauzak, hori da nire esperantza, sikieran. Goazen aurrera ba. Askotan erakusten dut kuadro hau, Magritte pintorearen kuadro bata, eta behar bada ezaguna izango duzue oso ikonikoa delako. Eta kuadroak pipa bat erakusten digu, baina aldi berean esaten digu hori ez dela pipa bat. Eta zergatik ekartzen dizuet nik hau hitzaldira. Hizkuntzarekin, beldur naiz gure hezkuntza sisteman eta gure gizartean, oraindik nahasten ditugulako piparen irudia eta pipa bera. Orduan, orain erakutziko dizuet hizkuntzari dagokionez, zer izango litzateken piparen irudia, pipa bera ez dena. Hoiek dira, pipen irudiak, gramatika idatziak. Askotan jendeak uste du, hizkuntza, nolabait, behar bada jendeak ez du sakon pentsatzen hontaz, da sakon pentsatzen ez baduzu, oso erreza da pentsatzea, hizkuntza dela hor kanpoan dagoen zerbait, hiztunok erabili egiten duguna, lanabes bat erabiltzen dugun bezala. Eta batzuetan pentsatzen da, hiztunok erabiltzen ditugun erraminta edo lanabes hoiek, liburu hoiek direla hizkuntza, eta guk hori erabiltzen dugula. Baina hoiek ez dira hizkuntza. Hoiek, kasurik onenean, hizkuntzaren irudi kaskar bat baino ez dira. Edozein hizkuntzalarik aitortuko dizu hori. Orduan, egiazko hizkuntza non dago? Gure gorputzean. Hori da, argi eduki behar den lehenengo gauza. Eta jakin behar baduzuek, 21. mendea da, eta nik urte asko ditut, baina ni hizkuntzalari bihurtu ninduen txinpartak, burmuinean pizten den sua, izan zen, Chomsky izeneko hizkuntzalari bat irakurri nion, hizkuntza gure buruetan zegoela eta psikologiaren alor bat zela. Gaur egun tontakeria ematen du hori esateak. Baina guk jaso genduen irakaskuntzan, eta iruditzen zait oraindik egiten den irakaskuntzan, uste dut jendeak oraindik ez daukala hau guztiz barneratua. Eta hori da, ona, ekarri nahi dizuetan lehenengo gauza. Hizkuntza gure gorputzean dagoela. Orduan, orain, ia suertea daukadan, eta honek lehen funtzionatu du, espero dezagun, orain erakutsiko dizuet gorputzarekin hasi naizenez, gure gorputzak sortu zirenean, nola gorputz horrekin sortzen den hizkuntza. Erakutsiko dizuedana da, nun eta ze seinalerekin hasten den ume bat hizkuntza ikasten. Hemen. Entzun. Entzun duzuena, espero dut, ikusi duzue, hau dela ja 9 hilabete dituen jaiotzeko dagoen aurra. Aur hori dagoeneko hizkuntza ikasten ari da. Hori ez da hipotesi bat, gaur egun hori badakigu horrela dela. Eta audioa ipini dizuet, konturatu zaitezten zertzen gure buruak jaso zuen lehenengo seinalea hizkuntza martxan jartzeko. Eta da bizka bat, piztina batean edo itsasoan, urazpian, igerian baldin bazabiz, entzuten duzuna gutxi gora bera. Frekuentzia guztiak ez dure entzuten, frekuentzia batzuk beste batzuk baino gehiago entzuten dira, baina badakigu garai honetan, izan ere 8. hilabetean hasten dira,
hasten direla umeak hainbat gauza ikasten, hizkuntzari dagokionez. Orduan badakigu, adibidez, hontan ez naiz asko luzatuko, esan dut Zipristinak, bakarrik ekarriko ditudala, umeki horrek, fetoak, kanpoko soinuak entzuten ditu, amaren abotza ezagutzen du, eta garai horretan nabaritzen ditu dagoenekoz, amak, batez ere amak, hobetoen entzuten duen soinua delako, baina ez bakarrik, baina batez ere amak hitz egiten duen hizkuntzaren ezaugarri batzuk identifikatzen ditu. Eta ezaugarri horiek erritmoarekin dute zerikusia batez ere. Oso azaletik azalduko dudana, detaile sakonetan sartu gabe. Orduan adibidez, jaioberriak testeatzen dituztenean ospitaletan jaiota ordutara, ikus dezakegu, esaterako, Parisen jaiotzen den ume frantsesdun bat, frantsesdun esan nahi dut bere amak frantsesez hitz egiten zuelako, bereizten dituela frantsesen antzekoak diren hizkuntzak talde batean, eta adibidez, japoniera bezalako hizkuntza erritmikoki ezberdina dena, ja ezberdina iruditzen zaio. Beraz, hizkuntzaren jabekuntza ez da hasten umeak hitz egiten hasten direnean. Hori oso importantea da, hori azken hamarkadan edo, azken 20 ikasi dugun zerbaita. Umeak hitz egiten hasten direnerako pila bat dakite. Orduan, ikerketa mailan, garai batean, ni ikaslean nintzen garaian, hizkuntzaren jabekuntza ikertzen zen umeek esaten zituzten gauzak ikertuta. Pentsatuaz, esaten zituzten gauzek islatzen zutela zekitena. Gaur egun badakigu, umeen ekoizpenak ez duela islatzen euren ezagutza. Eta euren ezagutza askoz handiagoa dela. Hor asimetria badago, ekoizpena eta ulermenaren artean. Bagoazen aurrera. Horren adibide, eta ikerketa nahiko xelebre bat ekarriko dut, askotan aipatzen dudana, badakigu adibidez, ume jaioberrien negarrak berak dagoeneko islatzen duela inguruan entzun duen hizkuntzaren ezaugarri tonalak eta prosodikoak, erritmoarekin eta duten gauzak. Orduan, adibidez, ikerketa honetan, 30 ume frantsesdun esango dut, honekin esan nahi dut inguruan, tripan entzun dutena frantsesa zela, eta 30 ume alemandun. Eta euren negarra ikertuta, ikusten dute, talde biak ondo ezaugarritzen direla, eta egiten duten negarrak, frantseseraren kasuan, frantsesaren itxura du, eta alemanieraren kasuan, alemanieraren itxura du. Harrigarria badirudi ere. Hurrengo batean ume txiki bat negarrez entzuten duzuenean, pentsa ezazue zenbat eskutatzen den negarra bezalako itxuraz kontakeria bat den eta erabat fisiologikoa dirudien gauza batean. Bide batez, lantzeamen argazkiak ipintzen dizkizuet, ikus dezazuen alor honetan, bereziki emakumezkoak ari direla. Nola jatorriz letretako gauza zen eta gaur egun ja neurozientziakin frontera egiten du, baina horra adibidez baduzue emakumezko hori txaketa beltza jantzia duena Angela Frederici da, Max Planck Instituteko zuzendaria, eta hau da momentu honetan hizkuntza eta burmuinari buruz gehien dakitenen artekoa munduan. Gehien dakiten 5 arteko bat, bera da. Hizkuntza oso erresa egiten zaigu, eta horregaitik badago joera kultural bat pentsatzeko oso gauza sinplea dela, arratsalde batean asmatzeko moduko gauza bat. Baina ez da, eta ezin dut arratsalde guztia erabili. Orduan, Zipristin bat ekarriko dizuet, besterik gabe, hau askotan erakusten dut baita ere, ikus dezazuen soinuak eurak ere, zuek behar bada uste duzue, hizkuntza soinuak direla. Oso soinu espezialak dira. Ikusi ze gauzak egiten ditugun hizkuntzaren soinuarekin. Entzungo duzuena da, lehen funtzionatzen zuen, hemen dago, grabatuko dut, katalanezko hitz bat, ez dio inporta zein den, entzun. Sec, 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 sec. Entzun da dago, sec, legorra. Orain ikusi espektrograma berberarekin nabil, eta hor, ebaki bat egingo dugu, eta lehenengo entzungo dugu espektrogramaren parte hau, eta gero entzungo dugu espektrogramaren beste partea. Eta ez du tramparik egiten, zin egiten dut. Lehenengo partea. Ez da egiten zuten den, lehenengo partea etzaiten bete interesatzen. Bigarrena. Sec, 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 sec.
gehienek entzungo zenuten, edo tek, edo dek. Eta galdera da, nundik arraio atara da? Erskari hori erskari bata, ez? Sek hitzak ez dauka erskaririk. Bueno, erantzun azaleko bat, da gure burmuinak erabakitzen du, belarrietatik eta begietatik, sartu den hori zer den. Eta seinalea pixka bat manipulatzen baduzu, ikusiko duzu, eta hori aspaldiko ezagutza da, hizkuntzalaritzaren historia, fonemak, hau da, hizkuntzaren soinu kategori bezala kontsideratzen ditugun horiek, ez direla soinuak, askoz gauza konplexuagoa dira. Gaur ez daukate denbora askorik eta ez naiz luzatuko, bakarrik da, sinistu dezazuen, hemen gauza konplexu pila bat ari direla gertatzen gure buruan. Orduan, noan hizkuntzaren ataltxo batzuk erakustera, bale? Espero dut, eskolan sintagma hitza sikieran agertuko zela behin, bai? Hizkuntzalarientzako sintagmak dira hizkuntzaren zelulak bezalakoak, bai? Eta jende gehienak uste duenaren kontra, munduko hizkuntza guztiek dauzkate sintagmak eta munduko hizkuntza guztiek daukaten sintagmen egitura berbera da. Eta berdin duten hori da, horregaitik hartu dut zelula bat da, mota bateko hitz bat dauka gunean eta beste mota bateko hitz bat dauka kanpoan, bai? Hitz mota bi daude eta orain horri buruz pixka bat hitz egingo dugu. Orduan, barruan dagoen hitza hartzen badugu eta euskarara etorriko bagina, hitz bezalako hitz bat izango litzateke, barruan egoten den hoietako bat. Gaztelaniaz, palabra hitza izango litzateke. Baina hitzarekin edo palabra hitzarekin ezin duzu sintagma bat osatu. Behar duzu bigarren hitz mota hori, geruza bezala islatzen dudan hori. Eta euskaraz, hitz hori da a. Hitzari ipintzen diogun a, edo hitz hau, berdin dit. Hitzari ipini behar diogun hitz txiki hori. Eta gaztelaniaz ikusten duzu, beste hitz txiki bat daukagu, la palabra, esta palabra, edo beti izango diralako hitz txikiak. Orain inporta didana da, berdinak direla gaztelania eta euskara bezalako hizkuntzak sintagmaren egiturari dagokionez, baina sintagma hori kanporatu behar dugunean, nola ahoz hitz egiten dugun, nahi eta nahi ez, elementu bat bestearen aurretik jarri behar dugu. Hemen urrenkera etortzen zaigu. Hau seinalea kanporatzen dugunean gertatzen da. Eta orduan, munduko hizkuntzek dauden aukera bietatik, aukera biak baliatzen dituzte. Ikusiko duzuen bezala, gutxi gora bera, munduko hizkuntzaren erdiek egiten dute euskarak egiten duen hautua, lehenengo hitz handia eta gero hitz txikia, eta munduko hizkuntzen beste erdiak egiten du beste autoa, lehenengo hitz txikia eta gero hitz handia. Adi horretara, bai? Eta teknikoki hoiei deitzen diegu euskara bezalakoei, hau izen tekniko bat da, OV, esaten diogu nazioartean, eta gaztelania bezalako hizkuntzei UBO. Nik ez ditut deitura teknikoak erabiliko, beste deitura batzuk inventatuko ditut hitzaldi honetan, bale? Orduan, hor dituzue gaztelania eta euskara. Oso ondo datozkit, ze ziur naiz, entzuten ari zareten guztiak, elebidunak zaretela, eta ezagutzen dituzuela hizkuntza bi hauek. Eta oso politxa da, ze hizkuntza biek islatzen dituzte aukera biak. Eta horrek, abagadune itzela ematen dugu ikertzaileoi, hainbat galdera erantzun alizateko. Ze Euskal Herrian burmuin pila bat dauzkagu, bat eta bestea aldi berean dituztenak. Eta hori munduko leku askotan ez da gertatzen. Orduan, gorriz ipinik dizkizuet letra hitz potoloak, hitz handiak, eta beltzez dauzkazue hitz txikiak. Eta nahi dut konturatu zaitezen, urrenkera horretan, lerro bitartez idazten dugun horretan, tartekatuta agertzen direla. Beltz gorri, beltz gorri, beltz gorri. Eta Maria Zulanda asko gustatzen zaidan, ez? Fan porrokatua nahi zenez, hitz hauek izendatzeko izen ez teknikoa bere liburuetatik aterako dut. Orduan, elefante txori bihotza liburutik aterako dut, elefante hitzaren kontzeptua, bai? Orduan, hitz handiei elefante hitzak deituko diegu. Eta injurrien hiztegitik, oso liburu polita hizkuntza gustatzen bazaizu, atarako dut inurri hitzaren ideia. Orduan, hitz txikiei inurri hitzak
esango diegu. Orduan elefante hitzak dauzkagu eta inurri hitzak. Hau da, honela. Orduan ikusi euskarari zer gustatzen zaio. Euskarari gustatzen zaio elefante txinurri. Elefante, parkatu, txinurri esaten du bizkaieraz, inurri esango dut. Elefante, inurri, elefante, inurri. Baina gaztelaniari, inurri, elefante, inurri, elefante, inurri, elefante, gustatzen zaio. Adi horretara. Beno, munduan, hau esaten dut euskaldun askok ez dakitelako hau, munduan, pixka bat gehiago dira euskararen autua egiten duten hizkuntzak. Esan nahi da, euskara alde honetatik ez da bat ere arraroa. Eta erdia baino gutxiago dira gaztelaniaren autua hartzen dutena. Gertatzen dena da gure inguruan ditugun hizkuntzak gaztelania bezalakoak direla. Eta euskararen autua egiten duen hizkuntza ezagun bat adibidez japoniera izango litzateke. Japonierak eta euskarak badituzte hor antzekotasunak harrigarria badirudi ere. Beno, bagoazen orain ikustera, elefante hitzak eta inurri hitzak eta hizkuntza eta burua. Hau endami deitzen den mutiko bati hartu diot, eta ez dakit norden, bakarrik dakit Hungriakoa dela. Mutil honek zer egin zuen, hartu zuen interneten, ingelesezko interneta hartu zuen, eta egin zuen batetik, honelako grafiko bat, honelakoak oso ezagunak dira, edozen ordenagailuk egiten dizkizu, baina berak erakutsi nahi ziguna zen, ez dela guztiz zuzena. Aplikazioak, hau egiten duen programak, ez ditu inurri hitzak kontuan hartzen. Bakarrik hartzen ditu kontuan elefante hitzak, eta begiratzen baduzue, holakoak dira. Eta endamik egin zuen gauza interesgarri bat izan zen, hartu eta korpus horretan, interneteko ingelesa, atara zituen inurri hitzak. Eta euren maiztasunak, badakizuen olako mapetan, zenbat eta hitza handiagoa izan, maiztasun handiagoa dauka. Eta zenbat eta txikiagoa izan, maiztasun txikiagoa dauka. Ikusi zer gertatzen den inurri hitzekin. Hori da, ataratzen zaigun diagrama. Gogoan izan beharreko gauzak dira, txinurri hitzak gutxi dira, oso gutxi dira, baina maiztasun ikaragarri batekin erabiltzen ditugu. Eta hitz elefanteak, atzera joango naiz, asko dira, adibidez, zenbat izen daude euskeraz, milaka da milaka. Baina horietako bakoitza maiztasun txikiago batekin agertzen da hizkuntzan. Itxaron, preparatuko zaituztek. Haur txikiek, hau berehala ikasten dute. Izan ere, erakutsi dizuedan filmaketa horretan bakarrik esan dut, bakarrik entzuten dira gauza erritmikoak eta bar, hor ja hasten dira identifikatzen giza hizkuntza batez jabetzeko oinarrizkoa den gauza bat. Hitz elefanteak eta hitz inurriak. Hori da ikasi behar duzun lehenengo gauza. Bi mota daudela eta gero jakin zein diren eta zure hizkuntzan ze hurrenkeratan doazen. Beno, hizkuntzalariok, hori da erakutsi nahi dizuedana, lehenengo, hizkuntzalarioi bosta jola digu zer dagoen zuzen eta zer dagoen oker ikuspuntu normatibo batetik. Hau da, gu ez gara ibiltzen hizkuntza zaintzen, hizkuntzak ez duelako zaintzarik behar. Gu ibiltzen gara ikertzen hizkuntza egiazki barrutik nolakoa den. Eta batzutan, askotan, hizkuntza artifizialak asmatzen ditugu. Laborategian gauza artifizialak sortzen diren bezala, guk hizkuntza artifizialak sortzen ditugu, ikertzen ari garen gauza batia jola edo arreta ipintzen dioten hizkuntzak. Orduan, esan dizuet elefante hitzak maiztasun baxua, inurri hitzak maiztasun altua. Elefante hitzak asko, inurri hitzak gutxi. Orain erakutsiko dizuet, lehenengo gure kolaboratzaile batekin eta gero ja gure taldean, maiztasunaren kontu hau manipulatuaz sortu genuen hizkuntza artifizial bat. Sortu zuen Judith Gervainek, orain Italian dago eta hau Parisen ibili da. Eta honek, filmina oso konplexua da eta ez duzu ulertu behar, bakarrik hartu nire hitza. Hizkuntza honek silabak dauzka, hitzak silabak dira, baina ikusten duzuen bezala, hangoian dira, hoiek kategoriak izango lirateke, adibidez, determinatzailea, izena, aditza, holako gauza, ekibalenteak. Eta ikusten duzuenez, adibidez, A kategorian, hitz bakar bat dago. Hitz inurri bat da. B, isa kategorian parkatu, pila bat silaba dauzkazu. Hori izango litzateke hitz elefante baten adibidea.
Eta berdin B kategoria, Y kategoria, C kategoria eta Z kategoria. Eta horiek erabilita sortzen dira egitura horrekin. Ikusten duzu A kategoria, isa kategoria, horren adibide bat. Beraz, horrelako sekuentziak sortzen ditugu. Orain entzungo duzue, ze soinu daukan. Eta hemen importantea dana da, euskara ala gaztelania autua egin behar duzunean, hau da, inurri hitza hemen zer doa. Elefante hitzaren atzetik ala aurretik, hizkuntza alde hortatik ambigua da. Zuk erabaki biak hartzen hitzakeen eta hizkuntza segmentatuko zenuke, bai? Eta orain nahi dizuet erakutsi, ez dauka prosodiarik eta ez dauka ezebez, eta hori nahita da. Ze bakarrik nahi dugu ikusi jendeak zer egiten duen maiztasun estatistikoaren informazio honekin. Argi da? Badakigu ume txikiek eta helduok hau konturatu gabe egiten dugula. Orduan, entzun laborategian gurera esatu zenean, nola, zer dan entzungo zenukena? Finenu lipe kifikanu lope lefikanu lipe pifipanu fupe kufinen nape pifilunu pupe kufikanu fupe lef. Beno, eta luzeago, bai? Orduan kabinan sartzen zara, hau esaten dizute martiarren hizkuntza bat entzungo duzu, bueno, pixka bate adornatzen dugu aspergarriaz izateko, zuk hori entzuten duzu, eta nik egin izan dut, hau, bai? Besterik gabe, ikusteko zelan sentitzen zen. Eta egin nuenean neuk jakinda zertzen esperimentuaren helburu bat adana, lehenengo entzuten duzu eta gero esaten dizute. Bueno, orain sekuentzia batzuk emango dizkizut eta esan behar didazu. Entzun duzu ala ez, bai? Eta sekuentzia horiek izango dira batzutan inurri elefante eta beste batzutan elefante inurri. Eta jakin nahi dugu zeintzuk egiten zaizkizu zuri ezagunago, bai? Bueno, esperimentu egiten duzunean, hau da jakin dezazuen, hizkuntzaren gehiena, horregaitik nire izenburua, gure kontzientziatik izkutatzen dela. Orduan, uste baduzue, badakizuela zer gertatzen den zuen buruan, hitz egiten duzuenean oso erratuta zaudete. Orduan, esperimentua egiten duzunean, nik egin nuenean adibidez, agertzen zirenean, sekuentziak, fipume, pepopi, olakoak, niri, benetan kabinatik urten nintzen esaten nire lankidei. Nik random erantzun dut, hausaz. Gero datoak ikusten nireak, ez nuen hausaz erantzun. Eta ikusiko duzue, honetan parte hartu dutenek, ez dutela hausaz erantzuten. Naiz eta impresioa hori dan, ez? Tontoaren egiten ari naiz. Orduan, goian duzue, honekin, Jerbeinekin elkarlanean egin genuen lehenengo lana. Ikusten duzuen bezala, euskaldunak, japonieradunak, italierrak eta frantsesak zeuden. Japoniera eta frantsesen taldean, aurrak eta helduak zeuden, bai? Beste hizkuntza bietan ez. Baina, bueno, grafika ipini dizuet, baina azalduko dizuet zer den, ikusten dena da, zure hizkuntza zelakoa den, horrela ezagutzen dituzula ematen dizkizudan piezak, bai? Orduan, euskalduna bazara, maiztasun gitxi, maiztasun altu ezelako sekuentziak ezagunak egingo zaizkizu, gu elefante inurri hizkuntza garelako, baina maiztasun altu, maiztasun bajukoak, oiek ez ezagunak bezala. Eta harrigarria izan zena lan honetan, etzen ja hori izan, hori ja berez harrigarria zela. Harrigarria zena zen, eta horregatik jarraitu genuen lanean, euskaldunak, danak elebidunak izan da, legez gaztelania dunak izan behar dugulako, heldua garenerako, orduan ez dituzu topatzen, euskaldun elebakarrak oso gatsa da, elebidunak izan da, eta beste aukera egiten duen hizkuntza batean gaitasun altukoak izan da ere, euren lehenengo hizkuntzaren arabera egiten zutela autua, japonieradunek baino gehiago. Gusten duzu, jendeak kontrakoa esperoko luke, neak akordatzen naiz, elebitasuna ikertzen hasi ginean, Ameriketako lankide batzuk esaten zidaten. Baina nola ikertuko duzu euskera hola esperimentalki? Euskaldun guztia gaztelania dakite. Jende guztiak uste zuen, ez da kontu, horretarako egiten dugu ikerketa, mundua beti harrigarriagoa dalako. Beti esaten zidaten, erdi mailako gauza bat topako duzu, ez? Gaztelania eta euskararen arteko gauza bat. Ez. 10 urte dara matzaguta ez. Are gehiago, badira besteleko batzuk nun topatu duten baita ere, elebidunek askotan, bi hizkuntzen arteko diferentziak nabarmenagoak egiten dituztela elebakarrak baino. Gaur ez naiz hor sartuko. Orduan, danetariko indarrak eta gauzak daude elebitasunean, oso gauza konplexua da. Baina, bueno, lan hori oinarri hartuta, Irene de la Cruz Pavia,
nirekin tesia egin zuena, gero kanpoan ibili da, eta azkenik eta zorionez berriro bueltatu da gurekin lanera Ikerbasque kontratu batekin, Irenek egin zuena izan zen begiratu elebidunen gauza hau, ez? Orduan egin genuena izan zen, konparatu euskaldunak, batzuk lehenengo hizkuntza euskara zeukatenak, eta beste batzuk euskara bigarren hizkuntza. Bigarren esan nahi dut, gaztelania eta gero ikasi dutela. Baina hemen parte hartu zuten euskaldun guztiak oso gaitasun altukoak ziran. Bai jaiotzeteko hiztunak ziranak eta bai bigarren hizkuntza zutenak, bai? Olakoak badira gure herrian askota, zorionez. Eta aurkitu zuena izan zen, euskara lehenengo hizkuntza zuten elebidunek, zuk esperimento arretaz egiten bazenuen, eta segun kabinan ze hizkuntza erabiltzen zenuen, modu batera o bestera egiten zutela. Hau da, euskaraz hitz egiten bagenien kabinan, ematen zuten emaitza zen, euskara bezalako segmentazio bat nahi zuten, bai? Segmentazioa esaten zaio fenomeno honi. Eta kabinan gaztelaniaz hitz egiten bazenie, ordun ikusten zendun euren preferentzia pixka bat aldatzen zela. Baina, eta hau esploratzen ari gara zergatik den, naiz eta denak oso gaitasun altuko euskaldunak izan, lehenengo hizkuntza gaztelania zutenak ez zuten horrelako modulaziorik erakusten. Orduan, guk uste dugu, ez dakigu, hau hontan lanean ari gara, uste dugu hau diglosiaren efekto bat dela. Hau da, azkenean, gure paisaia linguistikoa gaztelania da, eta benetan hizkuntza biak orekatuago eukitzeko modu bakarra da, egiazki txikitaz euskara pila bat entzun izatea etxean. Hau, ez dut garatuko gehiago, baina, hemen interesatzen zait erakustea, konturatu gabe ere, oraindik helduak garela, gauzak entzuten ditugunean, gure burmuina, konputazio estatistiko sofistikatuak egiten dabilela, eta gu ez garela konturatzen. Eta hau, laborategi pila batean topatu dute hori. Konputazio estatistiko sofistikatuak egiten ditugula, jaio aurretik hasita, eta bizitza guztian zehar. Aurrera noa. Orain, lantzean behin, nola ostirala den arratsaldea eta pantalla gorrotogarriak dira, galderak egingo dizkizuet. Eta hemen dator bat, bai? Beraz, adi, gauza bat irakurriko duzue, eta baino ez dizuet utziko denpora asko, Orduan, gauza bat irakurriko duzue, eta esan zenbatu behar duzue, bakoitzak bere etxean, ez dakit non zaudeten, zenbat F letra dauden testo horretan, bai? 1, 2 eta 3. Ja. Hor, listo. Gelditzen gara, bai? Orduan, nik hemen 3 entzule dauzkat, bai? Orduan zuei ezin dizuet zoritxarrez galdetu, beraz entzuleak erabiliko ditugu andrakileta modura, bai? Zenbat F ikusi dituzue? Zenbaki bat, ez zaituzte ikusten. 8, 4, beste inok ez du zenbakirik botako? Zenbat F, ez duzu ikusi? Bueno, orain F horiek gorritz ikusiko dituzue, bai? Ez dakit gorria ikusten den, bai? Nik orain ez dut ikusten. Zenbatu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bai? Oso ondo, Jakelin, kasik asmatu duzu. Bueno, esango dizuet zer gertatzen den, ariketa hau benetan serio egin izan bagendu, baldintzago guztiak higienikoki beteaz, ikusiko genduke, jaiotzetiko hizkuntza ingelesa dutenek, normalean esaten dute, 4. 4 F daude. Hori da gehien jasotzen den erantzuna. Oso gutxik asmatzen dute 6 kopuru hori. Eta zer da gertatzen zaiena? Ez dituztela ikusten inurri hitzetan dauden F-ak. Ikusten duzu? Hor, of, oiek, ez? Finished files are the result of years of, eta of oiek, de hecho, esaten du, of, F bat daukate idatzita, baina inurri hitzak dira. Eta guk inurri hitzak apenas ez ditugu ikusten, gure burmuinak ja badaki ze inurri hitz tokatzen den. Orduan, nolabait, kontzientziara etortzen zaizkigun hitzak, izaten dira elefante hitzak. Inurri hitzak guztiz ikustezinak egiten zaizkigu zentzu honetan. Bide batez, ingelesa zenbat eta gutxiago jakin,
Geroz eta errezago da asmatzea 6F daudela. Ikusten duzue? Hizkuntza, ez da, zenbat eta gutxiago jakin, geroz eta gehiago irakurriko duzu egiazki idatzita dagoena eta ez zure buruak esaten dizuna. Bai? Hau ingeles ez daukat, euskaraz egin daiteke, baina ez du sekula tartea lortu euskarazko kide bat egiteko. Beno, orduan, elefante hitzak eta txinurri hitzak, kontuan eukitzeko kontuak. Urrenkera 2 mota daude, bat elefante inurri eta bestea inurri elefante, eta maiztasunaren aldetik oso ezberdinak dira. Elefante ezberdin asko daude, beraz, milaka elefante agertuko zaizkizu hitz egiten duzunean, baina oso inurri gutxi daude. Beraz, hitz egiten dugunean, dauden inurri gutxi horiek etengabe agertzen ari dira. Hori da, orain ikusiko duzuena ulertzeko kontuan eduki behar duzuena. Beraz, ikusiko dugu, beti filmin hau izango da preparatzen gara gauza berri bat datorrelako. Zer gertatzen da, hizkuntza estropeatzen denean. Hizkuntza gorputzeko gauza denez geroz, gorputza gaixotzen da. Hizkuntza ere bai. Hizkuntz gaixotasun asko daude. Ni ikaslean nintzenean bakarrik zegoen hau, afasia, gaur egun badakigu askoz gehiago daudela. Baina, afasia ezagunena da, iktus batek jotzen bazaitu, edo kolpe bat hartzen baduzu, eta leku okerrean hartzen baduzu, zure hizkuntza estropeatuko da. Orduan, danetariko gauza gertatzen dira, baina erakutsi nahi dizuet, adibidez, afasiko euskaldun batzuek, nolako gauzak esaten dituzten. Gero ikusiko dugu zer ulertzen duten, baina nahi dizuet erakutsi zer esaten duten. Hau, aspaldiko lan batetik aterea dago, 2001ko lan bat. Eta adibidez, gaixo batak esaten du, zelatan nengo esen, hemen erakusten dizu dana dira aditzak. Gorriz pintatu ditut, ze aditz laguntzaileak definizioz, inurri hitz mordo bat dira. Aditz laguntzaile batek hitz txinurri pila bat dauzka lotuta barruan. Euskaraz oso ondo ikusten da gure morfologia oso gardena delako eta badakigu ze morfema diren aditzean daudenak. Horietako bakoitza hitz inurri bat da. Eta ikusi behar duzuena hemen da, afasikoek maiz egiten dutela hau euskaraz. Hitz egiten ipintzen dituzu eta aditz laguntzaileak inventatzen dituzte. Esaten dituzte, itxura euskalduna duten aditz laguntzaileak, danek daukate oso itxura ona, baina horietako bat ere ez da inongo euskalkitan berez jatorrizko forma. Beraz, badakigu, broka afasia duten gaixoek tipikoki arazoak dituztela inurri hitzekin. Arraroa izaten da elefante hitzekin arazoak egitea. Horiek beste kalte batzue jasotzen dituztenak dira. Broka esparruan kaltea jasotzen baduzu, estropeatzen direnak inurriak dira. Inurri hitzak dira hizkuntzaren igeltzeroak, hizkuntzaren egitura sortzen dutenak. Eta olako afasia batek jotzen zaituenean, kaltetzen dena da hain zuzen ere hizkuntzaren egitura sortzeko eta interpretatzeko gaitasuna. Nolabait azalean esan da, gero gaixo bakoitza mundu bat da, noski. Eta orduan, goazen aber asmatzen duzuen hurrengoa. Hemen irudi bat, bai, eta galdera, egiten dizuedan galdera da, pentsatu zazue pixka bat, orain nik perpausak esango ditut euskaraz, eta pentsatu behar duzu, ezin dugun alkarrekin hitz egin, inurri hitzik espazen du, elefante hitzak bakarrik entzungo bazenitu, imaginatu, eta nik perpaus bat botako banizu, nora esango zenidake zeri dagokion, da nik puntero erabiliko dut. Orduan, espero dut argi ikusten dela, ezkerrean txakur bat dagoela katu bat telebistan ikusten, eta eskuman, ondo nabil, naztatzen ditut eskerat eskuman, eta eskumakoan katu bat dago telebistan txakurra ikusten, Orduan, pausak izango dira nork ikusten duen nor, Arronik esaten dut. Txakurrak katua ikusi du, ikusten du, berdin ditorreko orain. Hau egingo nuke, ez? Eta txinurri hitzik espazen du, hori esango zen duke bai. Baina orainik esango banizu katua txakurrak ikusten du, euskaraz perfektamentian esan daiteken zerbait, afasiko batek zuok inurri hitzak dituztuenok egingo zenukete. Berdin, hau. Baina gaixo afasiko batek egingo luke, hau. Zergatik? Txinurritzak ez ditu ikusten, beraz, ikusten duen gauza bakarra da, katu, txakur,
ikusi. Eta hori ematen badizute euskaraz, imaginatuko duzuna da, botatzen dizuan lehenengo gauza dela ekintzaren egilea. Ez der ikusten espaduzu. Era berean, esango banu katuak txakurra ikusten du, bai gu eta bai gaixoak biak joango ginateke ona, baina esango banu txakurra katuak ikusten du, gudanok esango genduke, hau, baina gaixoa fasiko batek egingo luke, ez dakit nora jo, hemen. Ikusten duzu, beraz, badira munduan inurri hitzekin arazoak dituzten pertsonak, eta inurri hitzekin arazoak dituzunean, funtsean, ez daukazu hizkuntzarik. Bakarrik dauzkazu elefante hitz solteak. Pixka bat egoera ideal batean esplikatuta. Beno, guazen orain arte sintagmetaz ibili gara, ez? Nola behar duzun inurri hitz bat eta elefante hitz bat eta bar. Baina, hitz egiten ari garela baita ere, karo guk oso perpausa luzeak eta botatzen ditugu egunean zehar irakurri eta esaten ditugu oso gauza luzeak. Eta hau da, orain dela gutxi egin dugun ikerketa batean ikusi dugu, emango dizuet adibide bat, berdin dit, luzeagoa behar luke, baino ez zait filminan kabitzen. Orduan, imaginatu oso luzea dela, batez ere interesatzen zaidan partea. Orduan, hemen hitzorden kanonikoa doa, euskararen hitzorden kanonikoa. Orduan, hori laburra da, sintagma txikia da esan nahi dut, ez inurritza, sintagma txiki bata. Eta hor daukazu, sintagma ikaragarri luze bat, eta gero aditza dator. Beno, normalean jendeari olako gauzak ez zaizkio gustatzen. Eta esan behar dizuet, badirela euskaraz, ikus dezazuen ikerketak batzutan inporta duela eguneroko aplikazioetarako, badira euskaraz estilo liburuak gomendatzen dutenak atzera karga deitzen den gauza bat. Eta gomendatzen den hori, eta itzulpen askotan ikusten dugu erabilia, da hartu haundia den traste hori eta ipinizazu bukaeran. Esan lehenengo gauza laburrak eta utzi bukaerarako luzea dena. Horren izena, hainbat estilo liburutan euskaraz, atzera karga da. Nik kexa badaukat, esan dizuet hasieran, hizkuntzalariak ez gatoz inori esateran nola hitz egin behar duen. Hizkuntzalarion lana da, ikustea jendeak egiazki zer egiten duen. Azkenean, hizkuntza jendearena da. Ikasi dugun gauza bata, egiazki esperimentalki eta ondo kontrolatutako egoeran, jaiotzetiko euskaldunak hitz egiten ipintzen dituzunean, nahiago dutela aurrera karga egitea. Adibide hau hartuko banu, zati luzea aurretik ipiniko dizut eta gero botako dizkizut txikitsuak. Beno, aparte estilo liburuarena eta gustatuko litzaidakeela estilo liburuak oinarri empiriko batekin egitea, iruditzen zait normatiba asko daukagula euskaraz eta ikerketa gutxi, hori aparte. Jakin behar duzue hemen globalki importantea den arazo bat ikertzen ari ginela, zergatik. Efizientzia komunikatiboa dela eta guk hizkuntza oso azkar prozesatu behar dugu, eta orduan gure buruak danetariko, ez esango dut, bidezidorrak erabiltzen ditu, egiten ari garen hau hain azkar egin alizateko, milisegundotan ibiltzen gara, abia da itzela da. Eta orduan, uste zen garai batean, ez hain zar garaia, ondala, 6-7 urte, uste zen atzerakarga hori, parkatu, hemen ipintzen dizuedan, bigarren adibide hori, atzerakarga munduko hizkuntza guztiek egiten zuten gauza bat zela. Noski, ikertutako hizkuntzak ziren ingelesa, gaztelania, frantsesa, denak, inurri elefante hizkuntzak. Eta bazegoen lan bat, gulanean hasi ginenean, bazegoen lantxo bat, koreeraz, koreera, euskera eta japonera bezala da, elefante, inurri, eta bazegoen lan bat, iradekotzen zuena, hori etzela unibertsala. Eta koreerak nahiago zuela lehenengo luzea eta gero laburra. Eta horraz izen eztabaida zientifiko bat. Hau da, munduko hizkuntza guztiet egiten dute, tekniko esaten zuten, short before long, hori da laburduta horrela dago hipotesia. Azalpen asko zeuden zergatik hizkuntza guztiek horrela egin behar zuten, ze hori zen modu efiziente bakarra eta bar eta bar. Eta Fukumura ikertzaile honek esaten zuen, nik konputuak egiten baditut, ez da bakarrik hiztunek koreeraz hau egiten didatela. Eske zenbakiak egiten didutanean koreerarako hau efizienteagoa da.
Eta orduan hasi ginen euskararekin. Eta hemen daukazue Idoi Arroz, gurekin tesia egin zuena, ikertzaile bikaina, eta Arrozek deskubritu zuena, ikertu zituen gaztelania, euskara, eta polonierara ere joan zen gauza bat testeatzeko. Eta aurkitu zuena zen, euskarak nabarmenki egiten zuela, osea, hiztunek egiten dutela, nabarmenki koreeraz reportatuta zegoena. Izan erean oso txikia da, ez dakit ikusten duzuen letra txikian ipini dudan hori, behar bada bai, eta ikusiko duzue hor egileen artean dagoela Arroz, Sant Esteban, Mikel, hemen hitzaldi bat eman du, ez dakit entzun diozuen, eta Fukumura Kumiko, koreeraz jatorriz lan hori egina zeukana. Beno, lan Idoi Arrozen tesia egin zenetik, hau bihurtu da boom moduko bat, eta adimen artifizialeko unsupervised learningeko makinetan ja ikasi dute, euskera bezalako elefante inurri hizkuntzekin zabiltzanean hori dela Rosek eta Kumikok korerako aurkitutako eredua. Orduan badakigu hizkuntza klase bi horiek bakoitzak gauza bat nahiago duela. Eta konturatu zaitezte gainera, ze polita da, nolabait maila handiago batean hizkuntza bakoitzak errepikatzen du maila txikian gustatzen zaiona. Ikusten duzu horregatik ipini dizuet hor elefante handi bat. Eta hori da, diskurtso batean zabiltzala ere, nahiago duzu gauza handiak lehenengo eta gauza txikiak gero. Baina gaztelaniaz, nahiago izango duzu, gauza txikiak lehenengo esatea, eta utzi gauza handiak bukaerarako. Eta interesgarria dana da, elebidun garenok, gaitasun altoko elebidunak beti, hizkuntza bakoitzean gauza bat egiten dugula. Eta montaz, seguru, nik ez nekien hau. Nik hau ikasi nuen ikerketa hau eginda. Beraz, atzera karga, ez da euskaraz eman behar den gomendio estilistikoa gure prozesamentu lana zaildu egiten duelako erreztu beharrean. Hiztunek beti aukeratzen dute espontaneoki modurik errezena gauzak egiteko biztan denez. Unibertsoa, ekonomia, printzipiotan oinarritzen baita. Goazen aurrera. Elektrofisiologia pixka bat oso polita delako. Guk hemen dituzue Adam eta Kepa, taldeko beste ikertzaile bi, eta argazki erakusten dizuet, ze guk erabiltzen ditugun tekniken artean, bat da milisegunduak neurtzea besterik gabe, erantzunetan eta bar, baina trastetxo bi dauzkagu. Bat da hau, burmuinaren lan elektrikoa detektatzen duen makina, medikoaren ganazoa zenaren antzekoa, baina elektrodo gutxiago dauzka. Eta honek ematen dizkigu olako seinaleak. Olako hitzaldi batean ezin da azaldu oso ondo RP-ak, horretarako hitzaldi oso bat behar da, baina erakutsi nahi dizuet, denboran, RP-ak deitzen zaizkie hauei, nazioarteko izena da, bai? Eta RP-etan beti aurkitzen den zerbait. RP-ak erabiltzen dituzten laborategi guztietan aurkitzen dute hau, eta gu gurean ere aurkitu genuen, da orduan esan nuen, bale, aurkitu dugu hau ondo gabiltza, bai? Orduan hau ez da ikerketa emaitza bat, ze hau fenomeno ezaguna da. Eta berriro zerikusia dauka automatismoa versus kontzientzia. Begira. Orain, perpaus batzuk eman botako dizkizuet, nahiko azkar, adibili, eta besterik gabe irakurri behar dituzue, eta oso azkar erabaki, oso erresak izango dira, oso azkar erabaki, ondo dauden, o zerbait arraroa ikusten duzuen, bai? Eta perpausak ikusten bukatzen dugunean hitz egingo dugu. Banoa. Bale, geldituko naiz hor. Bueno, hemen geldituko naiz. Orduan, oso azkar pasatu ditut, bai? Oso azkar pasatu behar ditu. Errepetan, hizkuntza erabiltzen dugun abiadan izan behar du, bestela ez du balio. Eta zer aurkitu genuen, jende guztiak aurkitzen duen gauza bat. Perpaus faltsuak dira hauek, ez? Baina esperimentoko benetako perpausak aurkezten genitunean, perpaus bakoitzaren ondotik, partaideak esan behar zuen, zuzen oker, bai? Eta denetariko zuzen eta oker zeuden. Baina ni oso gaiztoan azenez, nik nahita sartu nuen, aizpa eta arrebaren kontua. Zeruitzen zitzaidan, hemen, berze gertatzen den. Bat, aurkitu genduna izan zen, bagen euskan,
jaiotzetiko, lehen hizkuntza euskara dutenak eta euskara bigarren hizkuntza dutenak, baina danak dira euskaldun peto-peto basan. Gaitasun altuko euskaldunak, bai? Laborategira etortzen direnean, zuk ez dakizun ordan nor. Eta, denek, euskara lehenengo hizkuntza zutenek ere bai, hor dauzkazu inporta zaizkidan perpausak, perpaus guztiak ondo zeuden. Zuzen. Hau edanak pasatu ziren, zuzen. Baina, errepetako elektrodoek oso argi, lehenengo hizkuntza zutenen kasuan, erakusten zuten lehenengo perpausa eta azkeneko perpautza ez direla zuzenak. Orduan, konturatu zaitezte zer gertatzen den gure buruan. Zerbait ikusten dut, nire prozesamenduko alor automatikoa oso zuzena da, eta hori oso zaila da horreri trampa egitea. Eta horrek ikusten du, hau ez dago zuzen, bai? Baina gero hori dana doa kontzientziara hurbiltzen diren eremuetara, eta hor dena konpondu behar dugu, ezaguna da gure buruan, ez? Konfliktoa dagoenean informazioaren zentralak zerbait erabakitzen du. Eta zentralak erabakitzen du ondo. Hau askotan gertatzen da. Eta hemendik atara behar dugun ondorio bat da, hizkuntza egiazki ikertu nahi baduzu, ez dela evidentzia nahikoa, hiztun bati galdetzea, hau ze iruditzen zaizu, ondo ala gaizki, hau sistema tradizionala da, hizkuntzalaritza teorikoan. Eta horretan oinarritzen gara, esateko hau ondo, hau gaizki eta bar, bai? Bueno, badakigu, zerbaiti buruzko iritzia ematea, zuzen oker, ez dela hizkuntzaren prozesamendua denbora errealean atrapatzea. Jendeak erantzuten dizunerako, hau hori ja, ondala milisegundo asko gertatu zen. Bueno, askartxo, ze denbora amaitzen ari da, eta honekin amaituko dut, badaukat gehiago, baino esan dizuet geldituko naiz, galderetarako denbora eman nahi diet, ez? Galderak egingo dizkidazu, ez? Bueno, eta denbora eduki duzue, hitz egiten nuen bitartean ikusteko hori irudi ambiguo bat dela, bi modutara ikus daiteke, ez? 11.000 dauzkago olakoak. Eta gure sistema bisualak bakarrik ikus dezake gauza bat bakoitzeko. Zuk ezin dituzu, Wittgensteinek ja asmatu zuen, ez? Ezin dituzu gauza biak aldi berean ikusi. Ikusten duzu untxia, ikusten duzu ahatea. Ikusten duzu untxia, ikusten duzu ahatea. Baina biak aldi berean ezin dituzu ikusi. Beno, honekin erakutsi nahi dizuet, aspaldi egin duen lan batean, zer gertatzen da hizkuntzan honelakoak ematen zaizkigunean. Ze honelakoak badaude, eta erakutsiko dizuet bat euskaraz. Entzun hau. Oso perpausa arrunta gainera. Emakumeak gizonak ikusi ditu. Berriro ipiniko dizuet, bada ez bada. Emakumeak gizonak ikusi ditu. Horren galdera da. Honek zer esan nahi du? Nik hau egiten badut, uste dut, onbildurra daukatzera ingo dian honek, bai. Hau egiten badut, hori da perpausak esan nahi duena, ez? Emakumeak gizonak ikusi ditu. Baina nik gaiztoa naz, esan dizuet. Eta egin ezake hau, bira. Emakumeak gizonak ikusi ditu. Emakumeak gizonak ikusi ditu. Eta guztiz naturala da, bai? Zuen problema izango da, lehenengo bat entzun duzue, lehenengo untxia ikusi duzue, berain kostatzen zaizue patxa ikustea. Baina laborategian, hau egina dugun 1000 bidar, laborategian sartzen duzunean jentea, gertatzen dena harrigarria da, eta da, ez dira, ez da euskaldunak ez gara, konturatzen, perpaus hori ambigua denik. Postura egiten dizuet, zutako asko, orain konturatu dela, perpaus hori ambigua dela, da, oinarrizko perpaus tonto bata, maiztasun handirekin entzuten ditugu alakoak. Eta hala eta guzti ere, ez gara konturatu ere egiten. Ikusten duzue? Da, zergatik gertatzen da hau? Gure prozesatzaileak ez daukalako astirik, hau izan daiteke, bestea ez. Guk ez dugu horrela funtzionatzen hizkuntzarekin. Zerbait entzuten hasten zarenerako, zuk ja predikzio bat egiten duzu zer datorren urrengo. Hori da gaur egun asko jorratzen dugun gauza bat, predikzioa. Baina hemen ikusten duzuna da, ikusi genuena elektrofisiologia erabilita, hizkuntzalariek esaten duten gauza bat euskarari buruz guztiz egia dela. Naiz eta beste hizkuntzalari batzuek eta jende askok zalantzan ipintzen duen. Eta hori da,
euskararen urrenkera arrunta, sujetu, oietu, aditz dela. Eta horregatik, onelako perpausetan kontestuak beste ezer esaten ez badigu, nahiago dugun interpretazioa hutsean ematen badidazu, eta hau 100% egiten dugu denok, da emakumeak, lehenengo interpretazioa, emakumeak, gizonak ikusi ditu. Eta ez bigarrena, naiz eta zilegi den, eta kontestua eman da, hori iruditzen zaigu. Gure burmuinek, elektrofisiologiaren zantzua hartuta, ondo erakusten dute, sujetu, oietu, aditz, perpausek, lan gutxiago ematen digutela, oietu, sujetu, aditz, perpausek baino. Hau da, konplexuagoak egiten zaizkigu prozesatzeko bigarren motakoak. Hori hizkuntzalaritzak esaten zuen gauza bat. Horregatik ez gara konturatu ere egiten. Ze ambiguotasuna hor dago, baina gure burmuinak ez du denbora galtzen kalkulatzen hori ambigua dan. Zuk ak bukaerarekin hasten den izen sintagma bat entzun orduko, egiten dozun postura, kontestuak besterik esaten espadizu, da hori egile singular bat dela. Bi gauza izan zitezken ikusten duzue? Baina zure buruak bakarrik apostu bat egiten du. Eta gero apostu hori erratua zela konturatzen bazara, entzuten ari zarela, zure buruak egiten du, egin behar du atzera, buelta, eta berriro berregin, eta hori elektrofisiologian oso ondo ikusten dugu. Gauzatxo gehiago baneuzkan, baino jolas batekin amaituko dut azkar-azkar. Barisakoa da, pena ematen didaz. Bueno, zer da zailen euskara ikasten, hau saltatuko dugu? Ez dakit zergatik ez didan orain, bai? Hau saltatuko dugu. Vale. Irakurri agintzen zaizuena. Igual Mikelek egin du hau eta ja egin duzue, baina nire esperantza da estreinakoz ikusiko duzuela. Agintzen zaizuena irakurri behar da, Orduan, irakurri behar duzue letraren, esan behar didazue, ez da irakurri gaizkin abil, esan behar didazue, hau zuretzat erreza, esan behar didazue letraren kolorea, bai? Hitz batzuk daude eta izendatu behar duzue letraren kolorea. Lehenengo. Hau erresa da, ez? Gorria, urdina, horia, hau oso erresa da, ze letraren koloreak eta hitzak berak bat datoz, bai? Hau oso erresa da, egiten hariko zarete, pentsatuko zuen, emakume hau lerda da, lan hau eman badigu egiteko. Baina gaiztoa naiz, esan dizuet. Eta orain emango dizuet beste filmina bat, baina zuek berriro kolorea izendatu behar duzue, bai? Tintaren kolorea. Banoa. Gatxago, ez da? Ez da, hemen ezin dugu kronometratu eta gauzak fundamentoz egin. Jendeak askoz denbora gehiago behar du hau irakurtzeko, baina ni oso gaiztoa naiz. Da hirugarren bat emango dizuet, bai? Eta beti tintaren kolorea nahi dut, Eta isilik egingo dugu bakoitzak introspekzioan egingo du hau. Banoa, euskaraz eta tintaren kolorea. Bueno, gitxi gora bera ikusi duzue, bai? Hemen gauzak ganoraz egingo bagenitu, asmatuko genuke, denboran neurtzen baita, norrentzako den euskara hizkuntza dominantea, gehien erabiltzen den hizkuntza, eta norentzako den gaztelania, bai? Hemen biak gurutzatzen dira. Eta zenbat eta gaztelania indartsuagoa izan zure buruan, are zailago egingo zaizu ariketa hau. Eta zenbat eta euskara indartsuagoa izan zure buruan, ariketa hau zaila egingo zaizu, hiruretatik zailen, baina ez bestei bezain zail. Eta hau, egin daiteke kronometro batekin, ez dituzu egiazki milisegundoak behar. Honek zer erakusten dit? Gauza asko, eta honekin bukatuko dut. Bat, hizkuntza ez da isolatuta bizi gure buruan. Hizkuntza gure buruan dago, gure buruan dauden beste gauza guztiekin batera. Ez da kutxa bat. Lehenpe hori pentsatzen zen, ez da kutxa bat. Entzuten da orain? Bai, barkatu. Hori bat, hizkuntza hemen dago eta hemengo pizti guztiekin batera bizi da eta hori erakus dezakegu. Bi,
Ez du balio zuri zer iruditzen zaizun jakiteko hizkuntzarekin zer gertatzen den, eta elebiduna bazara, hizkuntza bat baino gehiago badakizu, edo zein hizkuntza erabiltzen ari zarenean, beste hizkuntza hor dago. Hori ikusten duzu azkeneko. Zuk ez duzu nahi, baina beste hizkuntza hor dago beti. Orduan elebidun edo hirueledun edo eleaniztun garenok, hitz egiten dugunean, ez gara konturatzen, baina gure hizkuntza guztiak hor daude, gutxi niria, besi, zu geldi. Eta hori ere ikertzen dugun beste ikerlerro bata. Eta nire denbora amaitu da, beraz hemen isilduko naiz, eta eskerrak emateko filminara. Listo. Jaramon egiten honek. Bueno, horrekin utziko dizuet oso politxa dalako, baina hor, eskerrik asko. Bueno, orain, bai. Nola Soniak ezingo lituzken galderak irakurri, eskerrik asko. Habe letra nahiko handia dan. Ez dira galderak ikusten, antzadanez. Dana dela, aprobetxatuko dut esateko, benetan inok jakin mina baldin badauka, benetazko jakin mina, feel free niri email bat idazteko. Feel free Gasteizko Mikaela Portillako gure ikerketa gunera etortzeko, eta abar, ez da aukera bakarra galderak egiteko. Agertzen dira, ala, igual ez daude. Hay dos preguntas, pero... Mikel Caballero eta Naroa Martinek egin dituzte galderak, baina ez ditugu ikusten, nik ez dakiz ze pasatzen da. Parte hartu dute zuke esandako galdera. Eman dute erantzuna, bira, 4:06, Mikel oso ondo. Jaiozetiko iztun baten modura. Horrek esan nahi du ez dagoela galderariko. Ez dut egin? Bueno, haber animatzen dira. Bueno, eske formatu hau oso ez da errezena. Horregaitik esaten dizuet, inok idatzi nahi badit, idatzi lasai. Eta gainera nik ordu osoa hartu dut eta dena. Beraz, zer, bukatuko dugu? Bueno, mila esker, eroei batzuk zarete Barisako arratzalde batean horrela hemen egoteko. Eskerrik asko, naiz eta ez zaizuzten ikusita. Pena ematen didan, eta hori. Jakin mina baduzue, idatzi eta galdetu. Eskerrik asko zuoi.